Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcasta hau egiten dugu Saioa Gabikagoge askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin, eta prestatu munduko kontakizunik bikainenez, euskaraz gozatzeko. Gaur, Xerezaderen Artxiboan, Eskandalua Bohemian. Egilea, Arthur Conan Doyle. Itzultzailea, Fernando Rey Escalera. Gaur, Xerezaderen Artxiboan, Sherlock Holmesen istorio bat irakurtzeko plazera izango dugu. Izen hori entzunda, ziur gaude gure entzule gehienek dagoeneko etiketatu dutela gaur entzungo duten narrazioa. Detektibe istorio bat, literaturako ikertzailerik famatuenetako baten eskutik. Izan ere, nok ez ditu ezagutzen Sherlock Holmes eta bere metodo deduktibo harrigarria? 11 aldiz ikusi ditugu haren abenturak telebistan eta zineman, eta dendera gutxi harritu egin gaituzte, bai zinemarako azken produkzioak, eta bai BBC telebistakateak eginiko 21. mendeko Sherlock zoragarriak. Pertsonaia karismatiko honen aita, Sir Arthur Conan Doyle idazle eskoziarra dugu. Conan Doyle Edinburghen jaio zen 1859an. Mediku ikasketak egin zituen familiak hartara behartuta. Hala ere, ez zituen familiaren konexioak erabili nahi izan lanbidean gora egiteko, eta trantze ekonomiko latzedatik pasatu zen. 26 urte zituela, zorrek itota eta kontsulta ia utzik zuela, detektibe novela bat idazteari ekin zion. Zirriborro eskarlata. Alaxe jaio zen Sherlock Holmes detektibea, Conan Doylen irakasle izandako Joseph Bell doktorearengan inspiratua. Gizon meharra, begi grisa, sudurkakoa, argitasun miragarriaren jabea, begi zorrotza, memoria bikainekoa, dedukzioaren artean maisu paregabea. Biolin jolea eta bere burmuin hiperaktiboa geldirik eukitzera behartuta dagoenean, kokainomanoa. Ironikoa, distantea, arroskoa eta giza harremanetarako doain gutxikoa. Horra hor Sherlock Holmes bitxi eta liluragarriaren zenbait ezaugarri. Bide batez esan da, argi dago zenbat zor dion House telesaileko protagonistak Conan Doylen pertsonaiari. Sherlock Holmesen ondoan, haren alter egoa dugu, Watson doktorea, detektibearen laguntzailea izateaz gain, haren abenturen narratzailea ere badena, The Strand aldizkarian argitaratuko dituen kroniken bidez. Bi protagonistez gain, badira Sherlock Holmesen historietan, behin baino gehiagotan azaltzen diren pertsonaia batzuk. Lestrade polizia burua, Moriarty artxietzaia, Anaia, gobernu britaniarraren arazo ilunetan nahasia beti. Baina bada guzti hauen artean oso berezia den pertsonaia bat. Hain justu, gaurko istorioan azaltzen dena. Irene Adler. Eskandalua Bohemia narrazioan esaten zaigun bezala, Irene Adler opera kantari ohia eta abentura zale ezaguna da. Gogoratu behar dugu termino horrek, adventurous terminoak alegia, 19. mendean oroar bizimodu ausarteko emakumea adierazten zuela. Batzutan oso gertu zegoela, kortesana terminotik. Gaurko istorioan azaltzen zaigunez,
Irene Adler Bohemiako erregearen maitalea izandakoa zen Varsoviako operako primadonna zenean. Gero erregea bere gortera itzuli zen, eta Irene, 30 urte ingurukoa zela, operatik erretiratu eta Londresera joan zen bizitzera. Gure ipuina hasten denean, Bohemiako erregea laster eskontzekotan da Eskandinaviako erregearen alabarekin. Irene Adlerrek mehatxu egin omen dio, bien argazki konprometigarri bat argitaratzearekin eskontza egunean. Erregeak bere jendea jarri du lanean argazki hori kosta ala kosta aurkitzeko, baina alferrik. Sherlock Holmes da geratzen zaion aukera bakarra. Lortuko aldu detektibeak argazki arriskutsu hori aurkitzea. Ez dugu xehetasun gehiago emango istorioa ez apusteko. Baina bakarrik printza pare bat gehiago emango ditugu Irene Adler pertsonaiaz. Figura hau, emakume artista, gizon boteretzuen maitale izandakoa, gerora baztertua eta mendekua hartzen duena lumaren bidez edo dokumentu konprometigarrien bitartez, ez da bat ere ez ezaguna 19. mendeko Ingalaterran. Xerezaderen artxiboko aurreko atal batean, gutunak izeneko atalean hain zuzen, Harriet Wilsonen gutun bat irakurri genuen, Galesko printzeari egindakoa. Harriet Wilson horrek berak, bere memoriak argitaratu zituen, gizon garrantzitsu askoren izen ona kolokan jarriz, maitale horiek promestutako pentzioak ordaintzeari uko egin ziotenean. Gure gaurko historiako pertsonaia honengana itzuliz, esan izan da Irene Adlerren pertsonaia benetako figura batean oinarritua dagoela. Aipatu diren izenak dira, Lola Montes dantzaria, Bavariako Ludwig lehenaren maitalea izan zena, Lili Lantzi kantaria, Edward Galesko printzearen maitale izan zena, eta Ludmila Huber kantaria, Austriako John Salvatorren maitale izan izena. Generoaren ikuspegitik, interesgarria da oso istorio honetako 3 elementuri erreparatzea. Bata da, Bohemiako erregeak egiten duen Irene Adlerren deskribapena. The face of the most beautiful of women and the mind of the most resolute men. Bigarrena, Sherlock Holmesek emakumeen portaeraz egiten duen hipotesia. Eta, azkenik, Irene Adlerrek erakusten duen jokaera eta jokaera horretaz gerora ematen duen azalpena. Interesgarria da era berean, kontuan hartzea, orain azalduko ez ditugun arrazoiengatik, Irene Adler, historiaren hasieran bertan Watsonek esango digunez, emakume A bihurtu zela Sherlock Holmesentzat. Hau da, emakumea antonomasiaz. Amaitzeko, zilegi baldin bada, gomendio bat egin nahi genuke. Sherlock Holmes alea izan eskero, uste dugu oso gustora ikusiko duzuela BBC Telebista Kate Britaniarrak egindako Sherlock telesaila, gure detektibearen ibilerak kontatzen dituena 21. mendera ekarrita. Bertan, gaurko istorioa, eskandalua Belgrabian deitzen da, eta Irene Adler ordainpeko dominatrix bat da. Hor ere argazki konprometigarriak dauzka, baina ez Bohemiako printze batenak, baizik eta Ingalaterrako erreginaren familiako emakume batenak. Eta besterik gabe, entzun dezagun eskandalua Bohemian. Sherlock Holmesentzat, ura da beti emakumea. Bakanetan entzun diot bestela deitzen. Holmesen begietan, bera nabarmentzen da eta atzean uzten ditu bere sexukide guztiak. Eta Irene Adlerrek ez zuen ez, harengan maitasunik edo antzekorik pizten. Emozioek eta maitasunak bereziki,
iguindu egiten zuten Holmesen adimen hotz, zehatz eta ezin hobeki orekatua. Sinetzea nago gogoeta eta behaketarako munduko makinarik koberena zela. Baina maitale gisa ez zuen jakinen zer egin. Sentipen xamurrez mintzatzen bazen, burlaka eta izekaz egiten zuen. Horiek gizon begi zorrotzarentzat gauza miresgarriak ziren, jendearen egintza eta motivazioak estaltzen dituen beloak kentzeko modu bikaina. Baina pentsatzen ohitua dagoenarentzat, bere izakera fin eta ongi doituan, horrelako zirrarak sartzen ustea gauza nahaztailea izanen zen, eta bere buruaren emaitza guztiak zalantzatan jarriko zituen. Beretzat, klase horretako emozio gogor bat kaltegarriagoa izanen litzateke, bere doitasun tresnetako batean ondarra sartzea, edo potentzia handiko bere lupetako batek marra bat izatea baino. Eta, hala ere, emakume bakarra izan zenarentzat. Airin Adler zena. Bada espadako eta erabat garbia ez den oroitzapena duena. Azken aldi hartan gutxitan ikusia nuen Holmes. Nire eskontzak banandu gintuen elkarrengandik. Nire zoriontasun beteak eta etxe inguruko interesak, normalak etxe bat lehenbiziko aldiz duenarentzat, aski ziren nire bizitza osoa hartzeko. Holmesek berriz, gizarte harreman mota guztiak gorrotatzen zituen bere bohemio izaeraren indar guztiarekin, eta antxe segitzen zuen, Baker Streeteko geletan, bere liburukote zaharretan murgildua, aste luzetan kokaina eta handinaia, drogaren ergeltzea eta bere izakera ernearen kemen izugarria txandakatuz. Erakartzen zuen, beti bezala, krimenaren ikerketak, eta bere almen guztiak eta begi zorrostasunaren botere paregabea, poliziak etxita utzitako arrastoei segitzen eta misterioak argitzen erabiltzen zituen. Noiz behinka izaten nuen nik egiten ari zenaren berri. Odesan egin zuena Trepofen hilketaren kasuan, Atkinson anaien zoritxar bitxia nola argitu zuen Trincomalin, eta azkenik, nola bete zuen hainbesteko arrakastaz eta zuhurtziaz Holandako errege familiak eman zion misioa. Baina beste edozein irakurlek bezala, egunkarien bidez jakin nituen jarduera seinale hoietatik aparte, deus gutxi nekien bolada hartan nire aspaldiko lagun eta adizkideaz. Gau batez, 1888ko martxoaren 20 zen, eri bati bizita egitetik nentorren, mediku lanetan hasia bainintzen berriz, eta bideak Baker Streetera eraman ninduen. Hain ate ezagun horren aurretik pasatzean, beti nire eskon gaialdiarekin eta zirriborro eskarlatako gertaera izugarriekin lotua nire gogoan, Holmes berriz ikusi eta bere jeinua zertan zerabilen jakiteko gogo handia jarri zitzaidan. Gela guztietako argia piztua zegoen, eta gora begiratzean, bere irudi luze eta mehea pasatzen ikusi nuen bi aldiz, silueta ilun bat leioko errezelen atzetik. Azkar zebilen gelan barna, presaka, burumakur eta eskuak bizkarrean. Nik bere ohitura eta aldarteak ezagutzen nituen, eta horregatik, jarrerak eta ibilkera horrek berehala argitu zidaten zer gertatzen ari zen. Lanean ari zen berriz ere. Drogak sortutako ametsalditik aterea, bete-betean ari zen afera berriren baten arrastoei segika. Txintxarritik tiratu, eta neurri batean nirea ere izan zen gelara zarrarazi ninduen. Bere harrera etzen beroa izan. Oso gutxitan izaten zen horrelakoa, baina uste dut postu zela ni ikustean. Ia deus esan gabe, baina begirada goxo batez, bezalki bat seinalatu zidan, zigarro kaxa bota
eta txokoan edariak eta zifoia zeudela adierazi zidan. Ondoren, lurreko suaren ondoan jarri zen eta hain berea zuen modu zorrotzean begiratu zidan. Ezkontzeak on egin dizu, esan zuen. Esanen nuke, Watson, gutxienean 7 libra eta erdi loditu zarela azken aldiz ikusi zintudanez geroztik. 7, erantzun nuen nik. Egia da, hobeki begiratu beharra nuen, baina 7 baino gehiago, Watson. Eta ohartzen naiz berriz ere mediku lanetan ari zarela. Etzen idan esan zure lanera itzuli behartzen nuenik. Nola dakizu ordea? Ikusten dut, deduzitu egin dut. Eta nola dakit orain dela gutxi egun batez franko busti zinela eta neskame axola gabe eta zabar xamarra duzula? Holmes maitia, esan nuenik. Hori gehiegi da. Orain dela mende batzuk bizi izan bazina, segurazki zutan erreko zintuzten. Egia da mendian barreneko ibilaldi luzea egin behar izan nuela eta etxera zipatua itzuli nintzela, baina arropa saldatu naizenez, ezin asmaturik nabil nola antzeman didazun. Eta Mary Jane, bai, zuzen gaitza da, eta nire emazteak etxetik bidali du. Baina ez dut ulertzen hori ere nola asmatu duzun. Bere artean, irri egin eta eskuluze eta orduriak igurtzi zituen bata bestearen kontra. Munduko gauzarik errezena da, esan zuen. Nire begiek esaten didate zure eskerreko zapataren barreneko aldean, beko suak argitzen duen tokian, 6 baki daudela ia paraleloak. Argi dago egin dituena, zapata solaren ertzeko loi zipristinak zabarki kentzen saiatu dela. Horra hor ba, nire arrazoi bide bikoitza. Etxetik kanpo egon zarela eguraldi txar-txarrarekin, eta zure garbitzailea, bota izorratzaile traketsa dela, Londresko kaskarrenetako bat. Eta mediku lanetan hasi zarelako horretaz, gizon bat nire gelan sartzen baldin bada, jodo formukiratza dariola, behatz erakuslean zilar nitratosko orban beltza duela, eta kapelu luzean koskor bat ikusten bazaio, estedoskopioa non gorde duen erakusten duena, ergel samarra izanen nintzateke lanean ari den medikutzat hartuko espanu. Irri egin beste erremediorik enuen izan, bere dedukzio prozesua zein errez azaldu zuen ikusita. Zure arrazoiak azaltzen entzuten dizudanean? Esan nion. Iruditzen zait, nik ere egin ezakela dena, hain barregarri eta erreza baita. Baina, zure arrazoitzaren urratz bakoitzean, harritua gelditzen naiz harik eta zuk azaldu arte. Eta, hala ere, uste dut nire begiek zure kadina ikusten dutela. Horixe, erantzun zuen zigarro bat piztu eta bezalkian patxadan jartzen zen bitartean. Zuk, ikusi egiten duzu, baina ez diezu gauzei erreparatzen. Alde ederra dago. Adibidez, askotan ikusi izanen dituzu sarrerako atetik onainoko mailak. Bai, askotan. Zenbat aldiz? Ez dakit, 100 aldiz. Eta zenbat maila dira? Zenbat? Ez dakit. Ikusten? Ez zara ohartu. Baina ikusi, bai ikusi dituzu. Hori esan nahi nuen nik. Nik berriz, badakit 17 maila daudela. Ikusi eta ohartu naizelako. Baina, aizu, arazo txiki hauetan arreta pixka bat erakusten duzunez, eta nire esperientzia ziztrinetako bat edo bi idazteko moduko adeitasuna izan duzun ezkero, segurazki interesa izanen duzu honetan. Paper lodia arrosan idatzitako gutun bat botazidan, mai gainean irekita egon zena. Azkeneko gutunekin batera ailegatu zen.
esan zuen. Irakurtzazu goraki. Ez zuen datarik, ez da sinadura eta helbiderik ere. Gaur arratsean, zioen, 8:00 gutxitan, garrantzi handiko afera batez kontsulta egin nahi dizun gizon bat joanen zaizu. Berriki Europako errege familietako bati zuk eskainitako zerbitzuek erakusten dute, zuregan konfiantza osoa jartzen aldela importantziarik handieneko arazoetan. Zure gaineko informazio hau erdietzi dugu toki bat baino gehiagotan. Hortaz, egon zaitez esandako orduan zure gelan, eta etzazula gaizki hartu, zure bizitariak aurpegian maskara bat baldin badarama. Hau da misterioa, esan nuen. Zure ustez, zer esan nahi du? Oraindik ez dut daturik, eta hutsegite izugarria litzateke daturik izan aurretik asmakerietan ibiltzea. Gertakariak, nahi gabe, desitxuratu egiten dira teoriei egokitu ahal izateko. Teoriak gertakariei egokitu beharrean. Baina, gutunetik zuk ze ondorio ateratzen dituzu? Arreta handiz aztertu nituen idatzitakoa eta papera bera. Hau idatzi duen gizona, segurazki diruduna da. Esan nuen nire lagunaren manerak egin nahian. Klase honetako paper sorta batek koroa erdia balio du gutienean. Gogortasun eta sendotasun berezia du. Berezia da. Horixe da hitza. Esan zuen Holmesek. Ez da inola ere paper ingelesa. Begira jozu argiaren kontra. Berak esan bezala egin nuen, eta orduan, E handi bat eta G txiki bat ikusi nituen, eta P eta G handiak T txiki batekin, paperaren zuntzetan beretan markatuak. Zer esaten dizu horrek? Galdetu zuen Holmesek. Dudarik gabe, fabrikatzailearen izena, edo, hobeki esan da, bere monograma. Ez da urrik ere. G handia eta T txikia, Gesellschaft hitzarenak dira. Alemanez, konpainia esan nahi baitu. Ohiko laburdura da, ingelesez ko den bezala. Argi dago, P, papierretik heldu dela. Ikus dezagun orain E-gerena. Eman diezaiogun begiratu bat gure kontinenteko geografiari. Apaletegitik liburutzar marroi bat jaitzi zuen. Ikus dezagun, Eklo, Eglonitz, hemen daukagu, Egria. Alemanez mintzatzen den herri batean dago, Bohemian, Karlsbadetik hurbil. Ezaguna Wallenstein hiltzen tokia delako, baita ere, bertan beira eta paper fabrika ugari daudelako. Ara, ze iruditzen zaizu hau? Begiak dizdiz egiten zioten eta garaipen gizara kebafada urdina bota zuen bere zigarrotik. Papera Bohemian egina dela, esan nuen. Horixe. Eta oharra idatzi duena, alemana da. Errepara jozu esaldiak osatzeko modu bitxiari. Ez errusiar batek, ez frantses batek ere, elituzke aditzak horrela erabiliko. Alemanak dira aditzekin hain zurrun jokatzen duten bakarrak. Dena den, oraindik ez dakigu zer nahi duen Bohemiako paperean idazten duen, eta jendeak bere aurpegia ikustea baino maskara jarri nahiago duen aleman horrek. Eta oker espanaiz, hemen da gure zalantza guztiak argitzeko. Solasean ari zen bitartean, argi eta garbi entzun ziren zaldien perren hotsak eta salgurdiaren gurpilek nola marraskatzen zuten espaloiaren ertza. Ondoren, bapateko txintxar hots bat. Holmesek txistu egin zuen.
Jaun handiki bat entzuten dudanez, esan zuen. Bai, segitu zuen leihora aterata. Salgurdi bikain bat bizaldi odolgarbik tiratua. 150 ginea bakoitzak. Besterik ez bada ere, dirua behin ipein badago kasu honetan, Watson. Holmes, uste dut hobe dela ni joatea. Ez da pentsatu ere, geldi zaitez hemen. Nire Boswell gabe galdua nago, eta kasu honek itxura interesgarria du. Pena litzateke abentura galtzea. Baina zure bezeroa, ez zaitez kezkatu beragatik. Agian zure laguntza beharko dugu, bai nik, bai berak. Oraintxe heldu da. Jarri bezalki horretan, doktore, eta adi egon. Eskaileretatik eta korridoretik heldu ziren hanka hotz, mantso eta pisuak, bapatean atearen beste aldean gelditu ziren. Ondotik, indar eta agintez jo zuten atean. Aurrera, esan zuen Holmesek. 6 oin eta 6 bete altu baino gutxiago etzen gizon bat sartu zen. Herkulesen bular besoak zituena. Bere janzkera aberatsa zen, baina Ingalaterran ia gustu txarrekotzat hartuko zen estilokoa. Mauketan eta jaka gurutzatuaren aurreko aldean, astrakan zerrenda lodiak zituen. Sorbalden gainean zeraman longain urdin ilunak, ordea, zetasko forru gorri distiratsua zuen, paparreko orratz batekin lotua lepora, eta orratzean berilo bakar bat, dirdir egiten zuena. Botek osatzen zuten bere planta guztiari zerion aberatz itxura izugarria. Zangoaren erdialdera ailegatzen zitzaizkion, eta balio handiko larru marroi batez ornituak zeuden goiko ertzean. Egal zabaleko kapelu bat zeraman eskuan, eta aurpegiaren goiko aldea, masail albo ezurra eta guzti, maskara beltz batekin estalia zuen, zirudienez jarri berria, zeren sartzean artean eskua zeusten baitzion. Bere aurpegiaren beheko aldea ikusita, izakera gogorreko gizona zirudien. Espain lodi eta erori samarrak, eta kokotz luze eta zuzena, erakusten zuena zirt edo sarteko gizona zela, eta ia buru gogorra ere bai. Jaso zenuen nire oaga? Galdetu zuen ahotz lodi eta erlatzez eta alemanaren ahoskera garbiaz. Etorriko nintzela esan nizun. Bioi begiratzen zigun zein mintzatu espaleki bezala. Ezer zaitez, mesedez, esan zuen Holmesek. Hau, Watson doktorea da, nire adizkide eta laguntzailea. Batzuetan nire lanean laguntzeko mesedea egiten dit. Norekin dut mintzatzeko ohorea? Von Kram kondea deit diezadakezu, Bohemiako noblea. Espero dut zure lagun hau gizon ohorezkoa eta zentzuduna izatea, munta handiko arazo baten konfiantza izateko modukoa. Bestela, nahiago nuke bakarrik zurekin mintzatu. Handik ateratzeko altxatu nintzen, baina Holmesek eskumuturretik hartu eta berriz eserarazi ninduen. Biok edo bat ere ez, esan zuen. Gizon honen aurrean, niri esanen zenidakeena esan dezakezu. Kondeak bere bizkar zabalak goratu zituen. Orduan, esan zuen. Hasteko, 2 urtez afera hau isilpean gordetzeko hitza emateko eskatu behar dizuet. 2 urteren buruan ez du garrantzirik izanen. Ez da aho berokeria ezatea, Europako historian eragin handia izan lezakeela. Nire hitza ematen dizut, esan zuen Holmesek. Nik ere bai. Barka ezazuen maskara eramatea. Segitu zuen gure bisitari bitxiak. Zerbitzari nauen pertsona horagarriak ez du nahi jendeak bere mandataria ezagutzea.
Eta aitortu beharra dut esan dizuedan titulua ez dela, egiatan eroni dagokidana. Bai, ohartu naiz horretaz, esan zuen Holmesek, lehor. Egoera zaila baino zailagoa da eta ahalik eta neurri gehienak hartu behar dira Europako errege familietako bat arriskularrian jar lezakeen eskandalu ikaragarri bat gerta ez dadin. Argi eta garbi esateko, arazoak Ormsteingo etxe gorenarekin du zer ikusia, Bohemiako errege eragina oinordeekin. Horretaz ere, ohartu naiz. Murmuriatu zuen Holmesek bere bezalkian patxadan jarriz eta begiak itxiz. Gure bizitaria begira gelditu zen. Ageriko harriduraz, segurazki Europako gogoetaririk zorrotzena eta agenterik bizkorrena bezala deskribatu zioten gizonaren planta argal etzanari. Holmesek poliki begiak ireki eta ezin egonaz begiratu zion bere bezero erraldoiari. Berorren maiestateak bere kasua azaldu nahi balu, esan zuen, hobeki lagun ni ezaioke. Gizona jauzi batean altxatu zen aulkitik eta aratonat mugitzen hasi zen gelan, urduritasun mendera ezinak hartua. Gero, etzipen keinu batez, aurpegiko mozorroa kendu eta lurrera bota zuen. Egia duzu, oiukatu zuen. Erregean nauzu, zergatik eskutatu. Horixe, zergaitik, xuxurlatu zuen Holmesek. Nirekin izketan hasi aurretik, banekien berori Wilhelm Gottreich Sigismund von Ormstein zela. Hots, Kassel-Felsteingo duke handia eta Bohemiako errege inordea. Baina ulertu behar duzu, esan zuen gure bizitari bitxiak berriz ere eseri eta bere eskua kopeta zabal eta zuritik pasatzen zuen bitartean. Ulertu behar duzu ez dudala honelako arazoak neronek konpontzeko ohiturarik. Baina afera hain delikatua zenez, ezin nuen utzi mandatari baten eskuetan bere menpean gelditzeko arriskurik gabe. Gordeka etorri naiz Pragatik zuri kontsultatzearen. Orduan, azalbiezat mesedez, esan zuen Holmesek berriz ere begiak itxiz. Labur, hau da gertatutakoa. Orain 5 urte, Varsoviara egindako bisita luze batean, Airin Adler emakume abentura zale ospetsua ezagutu nuen. Segurazki izena ezaguna da zuretzat. Begiratu arren nire aurkibidean, doktore. Xuxurlatu zuen Holmesek begiak ireki gabe. Urtetan eta urtetan, klase guztietako pertsona eta gauzei buruzko berriak biltzeko sistemari segitu zion, eta zaila zen zerbait edo norbait aipatu eta berehala horri buruz informaziorik ezin emana. Kasu honetan, Airin Adlerren biografia, errabino judu baten biografiaren eta itsasoaren ondo sakoneko arrainei buruzko monografia idatzi zuen ofizial batenaren artean aurkitu nuen. Utzi ikusten, esan zuen Holmesek. Ia ba, New Jerseyn sortua 1858 urtean, kontraltoa, ara? La Scala, ora? Varsoviako opera imperialeko prima donna. Eszenatokitik erretiratua, kontxo. Londresen bizi da? Oker espanago orduan, berorren maiestatea nahazia egon zen neska horrekin, arriskuzko gutun batzuk idatzi zizkion, eta orain berorrek gutun horiek barreskuratu nahi ditu. Hogelaxe da, baina nola? Eskutuko eskontzarik izan zen? Ez, inola ere ez. Legezko dokumenturik edo ziurtagiririk? Bat ere ez. Orduan ez diotu lertzen berorri, errege. Neska horrek, txantajea egiteko asmotan edo beste zerbaiten asmotan, gutunak argitara aterako balitu,
nola frogatuko luke egiazkoak direla? Nire idazkera dago. Falsifikatzen alda? Nire papera? Ebatzia? Nire zigilua? Antzekoa egina? Nire argazkia? Erosia? Biok geunden argazkian. Hori asunto kaskarra da. Berorren maiestateak zentzugabekeria larria egin du. Burutik nahasia nengoen erotua. Arriskulatzean sartu da berori. Garai hartan printze oinordekoa besterik ez nintzen. Gaztea nintzen. Orain 30 urte besterik ez dut. Berreskuratu beharra dago. Saiatu gara, baina alferrik. Berorrek, errege, ordaindu beharko du. Erosi beharra dago. Ez du saldu nahi. Orduan ebatzi. 5 aldiz saiatu gara. 2 aldiz lapur batzuek etxea xautu zioten nire agintuz. Beste behin ekipajea desbideratu genion bidaia batean. Beste bitan trampak jarri dizkiogu, baina arrakastarik gabe. Ez duzu argazkiaren arrastorik aurkitu? Bakar bat ere ez. Holmesek irri egin zuen. Egia esan problematxo polita da hause, esan zuen. Baina niretzat oso lagia da. Erantzun zion erregeak haserreantzean. Noski. Eta zer egin nahi du berak argazkiarekin? Nire bizitza hondatu. Baina nola? Eskontzekoan naiz laster. Bai, badut horren berri. Clotilde Lautmann von Saxe Mainig nenekin eskonduko naiz. Eskandinaviako erregearen 2. alabarekin. Ezagutuko dituzu zuk honezkero bere familiaren bizilege ertziak. Bera ere fintasunaren akabua da. Nire jokabidearen inguruko duda izpirik txikiena ere, aski litzateke eskonitza usteko. Eta zer dio Airin Adlerrek? Mehatxu egin du, esanaz argazkia bidaliko diela. Eta eginen du. Badakit eginen duela. Zuk ez duzu ezagutzen, baina altzairua baino gogoragoko izaera du. Aurpegia, emakume batek izan lezakeen ederrena du, baina burua gizonik egozko gorgenarena. Edozein gauza eginen du ni beste emakume batekin eskonez nadin. Edozein gauza. Eta seguro dago berori oraindik ez duela bidali? Ziur nago. Zergaitik? Eskonitza jakinarazten dugun egunean igogiko duela esan duelako, eta hori heldu den astelenean izanen da. Ongi da, orduan oraindik 3 egun ditugu. Esan zuen Holmesek ahoz zabalka. Eskerrak, garrantziko afera bat edo bi baitut une honetan aztertu beharrak. Berori Londresen geldituko da oraingoz, ezta? Txakina, langamen aurkin nazakezu von Kram kondearen izenaz. Orduan ohar bat bidaliko diot berorri afera nola da bilen esanez. Bai mesedez, zerbait jakiteko irrika zegonena izain. Eta diruaz? Carte blanche daukazu. Erabatekoa? Nire erresumaren probintzietako bat emanen nuke argazki hori berreskuratzearen. Eta hasierako gastuetarako? Erregeak bere longain azpitik orkatz larruzko boltsa astun bat atera eta mahai gainean jarri zuen. Hemen 300 libra daude urretan eta 700 biletetan. Esan zuen.
Holmesek ordainagiri bat egin zuen bere ohar liburuko orri batean, eta eman zion. Eta mademoisellen helbidea? Galdetu zuen. Hauxe da. Briony Lodge, Serpentine Avenue, St. John's Wood. Holmesek idatzi egin zuen. Eta beste galdera bat. Gaineratu zuen pentsakor. Argazkia kuadro baten tamainakoa zen? Bai, alaxe zen. Orduan, Gabon, maiestate. Espero dut hemendik gutxira berri onak eman ahal izatea. Eta Gabon, Watson, esan zuen erregearen zalgurdiaren gurpilen hotsak kalean behera entzuten ziren bitartean. Bihar arratsaldeko 3 etortzeko mesedea eginen bazenit, zurekin gustura hitz eginen nuke afera txiki honetaz. Hiruretan puntuan ni Baker Streeten nintzen, baina Holmes artean itzuli gabea zen. Etxe jabeak esan zidanez, goizeko 8 pasatxo ziren Holmes atera zenean. Sutondoan eseri nintzen behar zen ordura arte esperatzeko asmoz. Ordurako oso interesatuan nengoen, zeren kasuaren izaerak eta bezeroaren maila altuak kutsu berezia ematen zioten, naiz eta nik lehenago idatziz jaso nituen bi krimenen ikerketetan bezalako ezaugarri bitxi eta beldurgarririk ez zuen. Egia esan, nire lagunak esku artean zuen ikerketa edozein motatako azelarik ere, hain handia zen egoerei aurre egiteko bere maizutasuna eta bere arrazonamenduak hain zorrotz eta argiak, ezen niretzat plazer bihurtzen baitzen bere lan sistema aztertzea eta misteriorik korapilotzuenak argitzeko bere metodo askar eta burutsuei segitzea. Agitzearrian nengoen ni bere arrakasta ziurrekin eta horregatik porrot egiten altzuenik ere, ez hitzaidan burutik pasatzen. Artean laurak ez zirenean, atea ireki zen eta Moskor itxurako mutil bat sartu zen gelan. Zarpaila, patilla luzea, aurpegia gorritua zuena eta baldrezki jantzia. Nire lagunaren mozorratzeko trebetasun izugarriarekin ohitua banengoen ere, 3 aldiz begiratu behar izan nion, bera zela segurutik jakiteko. Dios alkeinu bat egin zidan, bere logelan sartu eta handik 5 minutura atera zen, tuidezko traje batekin eta beti bezain txukun jantzita. Eskuak sakeletan sartu zituen, sutondoan zangoak luzatu eta barre algaraka aritu zen gogo honetik puska batean. Kontxo, kontxo! Esan zuen irriz. Eta itoaldi baten ondoren berri zirri eginez. Azkenean, atzeraka aulkian etzan, eta abaildurik geratu zen. Zer gertatzen da? Barregarria da hau benetan. Ziur nago ez zenukela inoiz asmatuko zertan eman dudan goiza, eta azkenean zertan aritu naizen. Ez dakit, baina agian Airin Adler andereñoaren ohiturak aztertzen aritu izanen zara, eta behar bada etxea ere bai? Alaxe da, baina gauza gertatzeko modua xelebrea izan da. Azalduko dizut. Goitzean 8 jo berritan atera naiz etxetik, lanik ez duen ukulu mutilaz mozorrotua. Zalitegietan dabiltzanen artean adizkidetasun handia dago, egia askoa naitasuna. Horietako bat baldin bazara, agudo jakinen duzu jakin nahi duzun guztia. Berehala aurkitu dut Briony Lodge. Landetxe zoragarria da. Atzeko aldean lorategia du, eta etxea aurreko aldean eraikia dago, kamio aldean. 2 sola iruditu. Txap markako zarraila atean. Egongela zabal-zabala eskuinetara, altzari zongi hornitua, ia lurrerainoko lehiateekin, eta lehioetan aur batek ere irekiko lituzkeen kisketingeles kaskar horiek. Atzeko aldean ez zegoen oso gauza interesgarririk, pasiluko lehioa izan ezik, salgurditegiko teilatutik ara zarbait zitekeen. Etxeari itzulia eman eta arreta handiz aztertu dut, altzen ikuspegi guztietatik,
baina ez dut gauza interesgarri gehiago ikusi. Ondotik, kalean barna ibili naiz haratonat, eta espero nuen bezala, lorategiko paretetako baten ondoko etxarte batean, salgurditegiak aurkitu ditut. Zaldia garbitzen lagundu diet ukuiletako mutilei, eta horren ordainean, 2 penny, baso bat garagardo, 2 pipa alditarako tabakoa, eta Adler andereñoari buruzko nahi adina informazio jaso dut. Eta horretaz aparte, niretzat inolako interesik ez zuten 6 auzokori buruzkoa, baina ezinbestean horien guztien biografia ditu behar izan dut. Eta zer esan dute Irene Adlerrez? Galdeekin nuen. Zoratuak omen ditu inguruetako gizon guztiak. Mundu honetan kapela baten azpian ikusi den gauzarik politena da. Hori diote beinipein serpentineko ukulu mutil guztiek. Bizitza lasaia egiten omen du. Kontzertuetan kantatu, arratsaldero 5 salgurdian atera, eta 7 puntuan itzultzen da afaltzera. Arraroa omen da gehiagotan ateratzeak, kantatzeko espada. Gizon bakar batek egiten dio bizita, baina oso maiz. Beltzarana da, itxura honekoa eta liraina. Egunero joaten saio ikustera, behin gutxienez, eta askotan 2 aldiz. Godfrey Norton jauna, Inner Templekoa. Ohartzen zara ze abantaila dituen kotxe gidari bat izateak isil mandatari? 2 bat aldiz eraman dute gutxienez etxera serpentineko salgurditegitik eta dena dakite berari buruz. Kontatu behar zidaten guztia aditutakoan, berriz paseoan ibili naiz Brionilotxeko inguruetan, nire eraso plana pentsatzeko. Godfrey Norton horrek, zalantzarik gabe, faktore garrantzitsua izan behar zuen afera honetan. Lege gizona omen da, sintoma txarra. Ze harreman mota dute eta zer dela eta hainbeste bizita. Irene Adler zer da? Bere bezeroa? Bere adizkidea? Edo bere maitalea? Bezeroa balitz argazkia eman eginen zion berak gordetzeko. Maitalea bada, zailagoa da hori egitea. Horren arabera, erabaki behar nuen lanean Brionilotxen segitu, ala nire arreta Tempelen jarri, gizonaren bizitokian. Kontu zaila zen, nire ikerketen eremua zabaldu egiten zuena. Beldur naiz ez ote zaren nekatzen ari xehetasun hauekin, baina nire zailtasun txiki hauek ikusarazi behar dizkizut egoera ulertuko baduzu. Arreta handi zentzuten ari naiz, esan nuenik. Artean afera buruan bueltakan erabilenean, Brionilotxera zalgurdi dotore bat ailegatu da. Gizon bat jaitsi da. Itxura ederrekoa zen, beltzarana, sudurkakoa eta biboteduna. Bistan zen aipatu didaten gizon berbera zela. Presa handia zuen nunbait, kotxe gidariari oio egin dio itxoin zizaion eta lasterka sartu da atea irekitzen ari zitzaion neskameari begi eman gabe, bere etxean balego bezalaxe. Ordu erdiz edo egon da barrenean, eta pixka batean ikusi ahal izan dut egongelako leioen parean. Gelaren alde batetik bestera ibili zizketan eta besoak urduri astinduz. Emakumea ez dut ikusi. Azkenean, gizona atera da. Sartu denean, baino oraindik beroago. Salgurdira igotzen ari zelarik, urrezko orloiu bat atera du patrikatik eta keskaturik begiratu dio. Laster atera, tximista bezala, esan du garrasika. Lehenbizi Gross and Hankira, Regent Streeten, eta gero St. Monica Elizara, Edgeworth Roaden. Gine erdia 20 minututan egiten baldin baduzu. Han joan dira eta pentsatzen ari nintzen esotenien nik jarraitu behar atzetik, baina une horretan, atzeko karrikatxotik, landau txiki polit bat agertu da. Gidariak artean berokiaren botoien erdiak lotu gabe zituen, gorbata belarrearen azpian, eta ualak eta ede guztiak lotuneetatik askatuak. Artean geldirik ez zegoelarik, Irene Adler eskaratzetik ziztu bizian atera eta landau barrura sartu da. Istant batean baizik ez dut ikusi, baina emakume liraina da.
Aurpegi horrengatik, edozein gizonek bizia emanen luke. Saint Monica Elizara, John, oiukatu du berak, eta soberano erdia 20 minututan ailegatzen bagara. Ura onegia zen nik galtzeko, Watson. Duda nuenean nola segitu behar nien, korrika ala landauaren atzeko aldean zintzilik igota, salgurdi bat agertu da kalean. Gidariak 2 aldiz begiratu dit, bidaiari zarpail honi, baina salgurdi barrenean sartu naiz kontra egiteko denborarik eman gabe. Saint Monica Elizara, esan dut, eta subirano erdia 20 minututan ailegatzen bazara. 12 25 gutxi ziren, eta jakina, nahiko nabaria zen zer gertatzen ari zen. Nire kotxe gidaria azkar joan da. Uste dut naizela sekulan hain laster ibili, baina hala ere besteak antxe zeuden gu baino lehenago. Salgurdia eta landaua, eta zaldi izerdituak, ate aurrean zeuden ni ailegatu naizenean. Gidariari ordaindu eta Elizara sartu naiz arrapaladan. Etzegoen arimarik ere. Salbonik jarraitu diedan biak eta Eliza torra zeraman apez bat, haiekin eztabaidan ari zena. 3 aldarearen aurrean zeuden, zutik. Nik aurrera segitu dut alboko nabean zehar, Eliza batean denbora pasa sartu den edonok eginen lukeen bezala. Halako batean, ni harrituan nengoen, 3 burua jiratu dute niri begiratzeko, eta Godfrey Norton korrika hurbildu zait, izan duen lasterren. Jainkoari eskerrak, hots egin du. Zuk balioko duzu, zatoz. Zer gertatzen da? Galdetu dut. Etorri gizona, etorri. 3 minutu gehiago pasatuko balira, hau litzateke legezkoa izanen. Ia errestan eraman naute aldarera, eta non nengoen ohartzerako, belarrira xuxurlatzen zizkidaten erantzunak murduzkatzen ikusi dut neure burua, eta deus ere nekien gauzen gainean fede ematen. Hau da, Irene Adler eskongaia eta Godfrey Norton eskongaia esposatzen laguntzen. Jesus batean eginda dena, eta ara nondiren gizona alde batetik eta Andrea bestetik niri eskerrak ematen, apesa nire aurrean posez txoratzen zegoen bitartean. Nire denbora guztian egon naizen egoerarik parregarriena da, eta horretaz pentsatzeak eragiten zidan irria arestian. Dirudienez, beren eskontzarako baimenean bazegoen zerbait behar bezala ez zegoena. Apesak ez zituen inolaz ere eskondu nahi lekukoren bat izan gabe, eta nire sorioneko azaltzeari esker, senargaiak ez du kalera atera behar izan naita bitxibila. Emakume eskon berriak subirano bat eman dit, eta erlojuaren katean eramateko asmoa dut gertakari honen oroikarri gisa. Aferaren ustekabeko aldaketa izan da? Esan nuen nik. Eta gero, zer gertatu da? Ba, nire planak arrisku bizian zeuden. Bazirudien bikotea berehala abiatzekoa zela, eta horregatik bapateko eta zirte dosarteko neurriak hartu behar. Hala ere, Elizaren atean bereizi egin dira, eta gizona salgurdian tenpelera itzuli da, eta Andrea bere etxera. 5 aterako naiz parkera paseatzera, oi bezala, esan du Irenek agurtzean. Ezin izan dut besterik aditu. Salgurdi banatan joan dira, eta bide desberdina hartu, eta nire egiteko batzuk egitera joan naiz. Zer egiteko? Haragi hotz pixka bat eta baso bat garagardo, erantzun zuen zintzarria joz. Lanpetuegi egon naiz elikatu beharra buruan izateko, eta segurazki are lanpetuago egonen naiz gaur arratsean. Astu baino lehen, doktore, zure laguntza behar dut. Gogo honez eginen dut. Ez zaizu inporta legea urratzea? Ez da bat ere. Eta atxilotzeko arriskua hartzea? Ez, kausa hon batengatik baldin bada? Kausa ezin nobea da. Orduan, ni naiz behar duzun gizona. Seguru nengoen konfiantza izan nezakera zuregan. Baina, zer da nahi duzuna?